Jo, ez dator. Gose naiz. Bueno, banoa bazkaltzera. Badakitzu, umia ginanien ere ondore etortzen zinen digan. Tremendako beldurra pasaikenela. Bilurra? Nireatek zela ba. Han etortzen zinen, isil-isilik. Usain kasten zinen, eta ni beldurra gerien, eta nintzen. Ja, halako kolore bizixak eta kriston kuriosidea pizten oztan niri. Mia intentzio txarrek bape, Enukan bape. Eskerrak? Baina esaten duzula, gazte gara jartan kantaikin garen bat zehoz ez, da? Bai, zer zana? Doze bai, guen etxen batena, bazirri batena. Ion. Narin, Menditxo baten gainean Etxetipitxo hain zintxurima lau batzondoren berdina. Aspaldi egon barik gauzen eta ze ualdi eskasekin gaur. Petrala benetan, ze zaparradak. Jobakitu ze akorda bere indosten gainera? Zenbat txupak tutakoen aizen igaztetan. Mela ine bukaketan gen. Guk, danetik eukiten duen apurtxo bat. Batutan zela esanan bai, hola mela guztien jaukaketan gen, bestatuan bere zan itxuan, aterpian, guztua, aterri eta bai, guztua goto ginen gu. Arroga entzune xoan, zein zuen hau Margarita ero, irabazi zuen herri eguneko, lehiaketi hau. Usen solteria? Izango zuen. Akolegien za, herriguneko eskursioarekin. Ekin? Ze hona fan zanan ez da? Bai, eharra. Gu faginen, dana bepozik? Laundana faginen, Madriozua faginen. Buah! Peni izan zan gero eguna danak ez gebele igual bukatu. Nire kuadriako geixenak ez egin bape egun hona euki. Gu bitxo bekau, hauskalo zela bukatuko.